ekin agerretan egiterakoan, ezekikan hasi ginen, zigarretan ere izbarrateko Dominik Sagardu elkarte barruan dago, irarekin lakonetan jarri ginen, eta berak ere jarri zigun harremanetan, Gari Etxeak, lapurrak elkarteko Gari Etxeak bera onduan dago, elkarrekin osatu dugu gaurko festa, eta ezkerretako herriaren zer honako lanak eta uste ekarriko plaza behar izango dugu. Baituz ere, kontupen azpiran zer dugu, Gabi? Ego Cuando llevaste yo pasaba al chapitel, aunque igual, lo que ahora hacemos ahorita vos. Beteria, hogei minutu, eta pasako kurba, hogeita zazpi plaza, hamar minutu izateko, Anoche era el cámara. Mentira. Eta bertan, aritzeko bat egiten handi burutzen dituzera. Guain guztaian hasiera, lasterketa bat tartean lasterketa bat egin dute, indutika partide, baina ere, otzeka peria egiten dutela, eta, zerretzen dute, duterran baina ere. Ahorita que decía la empresa Beteria, Sortini Lucumelo, Dominica Monado con Perúnico de los Plaza Valles, Aurelio Mantequera, Bañada, Leo Basero, Espini y Guteo, hola, no sé, espero lo muy. Año Valle, Barra de Valle, Chula Pisaba Niteco. Hola, Quiero Valle. Hola, Valle. Vale, pasa, casi. Bueno, con curvas y queda que la revuelta aquí, yo me lo vi así de Levae, ahorita me estoy tirando de Levae. Bueno, que con suerte, y mira que
Venga, pero va a tener una de Pitbull, venga. Nó nhớ rồi. Venga, mira, vamos. Lehenengo ekiparekin egindako kimena, berroge izan dira, berroge egiten duzue kimena, dira, aso dira €40, eta armatzen dira €40. Bost minutu bukatzeko, azkeneko 5 minutua, 33 plaza, 5 minutu bukatzeko, 33, dira, azkeneko 5 minutuan, 12 plaza, 12 plaza, aso igual. 5 minutu bukatzeko, 33 gara egitea. Aiako onzitaren dira, eta izetak eta izaiak ditugurari, jokare gainean, aurrera, baina ez dega jendeak anuak, eta anuak, egi ez zuten! Está perro ini. Ya, sí, perro. Y voy a fijar que Ondo, aurreatzera lortu egitea, asa izan ondo bidea, hola. Bimuak eta bimuak ere, ondo, hola. Ondo, venga. Horita vamos arena. Vamos. Derroia. Horrein 25 minutu. Derroia, no sé. Digo, Bueno, interesan da aquí egia batzea. Hasta ere, bekinero estatua ikusten dugu. Ahí.